Arratia eta euskara eskutik helduta doaz. Baiararen ondarea da, eta bere bueltan komunitate bat sortzen da egunero. Kalean, lagun artean, familian, eskolan eta enpresetan. Euskarak denok batzen gaitu. Arlo sozioekonomikoa eremu garrantzitsua da gure hizkuntzarentzat, eta horregatik sustatu beharrekoa. Arratian enpresa asko daude, 10 langiletik gorako 80 enpresa baino gehiago daude, eta horietan 2400 beharginek egiten dute lan. Hori guztia, 10etik ia 9 pertsona euskaraz ulertzeko gai diren eskualde batean. Horregatik da estrategikoa, Arratiako arlo sozioekonomikoan euskara sustatzea. Helburu horrekin sortu zen euskara zerbitzua 2017 urtean, Arratiako enpresetan euskararen erabilera bultzatzeko. Doan eskaintzen den zerbitzua da, eta enpresa bakoitzari neurrira egiten zaizkio hizkuntza kudeaketa hobetzen laguntzeko gidalerroak. Euskara zerbitzua Errota Fundazioak kudeatzen badu ere, erakunde publikoen finantzazioa jasotzen du. Eusko Jaurlaritzarena, Bizkaiko Foru Aldundiarena eta Baiarako udalena. Gaur-gaurkoz, Arratiako sektore ezberdinetako 30 enpresa baino gehiago dira euskara egitasmoko kide. Baiarako 3 zahar egoitzak, industria arloko enpresa nagusienak, landa garapeneko erreferentziazko establezimenduak, kotxe tailer ugari edo lanbide heziketako zentroa. Urte hauetan guztietan, laneko eremu askotara iristeko saiakera egin du euskara zerbitzuak. Eta denon artean, komunitate bat sortzen ari gara. Euskara gehiago erabiltzea erabaki duten Arratiako enpresen komunitatea hain zuzen. Enpresa bakoitzak, ordea, bere baliabide eta aukeren araberako aurrepausoak eman dituzte orain arte, 0 eta 100 artean, gauza asko egin daitezkeela argi erakutziz. Batzuek, hobekuntza zehatzak egin dituzte eta enpresak proiektatzen duen irudian eragiten saiatu dira. Hizkuntza paisaia euskaldunduz edo sare sozialetan euskararen erabilera adostuz esaterako. Beste batzuek, eguneroko funtzionamenduan eragiteko saiakerak egin dituzte. Langile berrien harrerak euskaraz eginez, ikasleen praktikaldiak euskaldunduz, enpresaren hizkuntza irizpideak adostuz, edo lankideen artean euskara gehiago erabiltzeko dinamikak eginez. Azkenik, aurrerapen handiena egin dutenen artean daude enpresako euskara planak dituztenak. Horiek, euskararen erabilera normalizatzeko lana estandarizatu eta sistematizatu dute. Uste duzuna baino gehiago egin daiteke zure enpresan euskararen erabilera normalizatzeko. Bide guztiak urrats batekin hasten dira. Enpresa bakoitza bere martxan, baina guztiok aurrera. Deitu, eta euskara zerbitzuko aholkulari batek egin dezakezun lanketaren balorazioa egingo dizu eta elkarrekin adostuko duzue lanerako plangintza. Animatu! Eta egin euskara zerbitzuko kide. Zure enpresako atea zeharkatu ostean, euskara gehiago erabiltzen lagunduko dizugu.